garaia da. Joseba Etxeberria. Bera izango da honezko sakea egingo duena. Hainbatetan protagonista izana. Venezuelaren aurka ere berak jokatu zuen. Eta gaur ere bere tartetxoa izan du hemen, bere etxean San Mamesen Euskal selekzioarekin. Partidu gehien jokatutakoa 11 Julen Guerrerorekin batera. Ondoren Leudeke, Bittor Alkiza, Igor Gabilondo, gaur oraindik hemen dagoena, margarna izango luke beraz. Eta ja erretiro hartuta Aitor Loperreka. Hunkigarria bai, Joseba Etxeberriarentzat, eta orain bai, hasteko dena preste dagoela. Bai, netzate oso gora handia eta, bueno, oso gustora ez. Eskertzekoa da, detaile hau ez, niregan, eta, niretako, oro bat izan da hainbeste partidu jokatzea Euskal selekzioarekin, da, espero dugu, gaure festa giro bikaina izatea, eta, partidu bat ikusten dugun, ez. Enbidiarik ematen dizu, baina taldeki hoiak berotzen ikustea? Bai, enbidia pixka bai, ez, baina, espero dut, orain armailetan gozatzea, eta, ea ondo ateratzen dena, ez. Eta armailetan ematen du, Joseba, gaur gozatu egingo duzula benetan, segulako giroa baitago, orain de minutu batzuk geratzen dira, baina ederra oraingoz daukagun giroa katedralean. Bai, zelaia bete-betea izango da, gainera jendea oso gutxu dago, eta, jai giro oso polita, eta, espero dugu gozatzea adonok, ez? Venezuelan protagonista izan zeina, nola gogoratzen duzu, Venezuelako bidaiura? Nola? Venezuelako bidaia nola gogoratzen duzu? Egia zan, oso bidai polita izan zen, han ere festa giro bikaina izan zen, eta, gainera partida irabazteko aukera izan genuen, ez? Espero dugu gaur ere giroa bikaina izatea eta partida irabaztea bai. Eskerrik asko, Joseba, eta gozatzen zuzula partiduak. Eskerrik asko.